Mundua etengabe ari da eraldatzen. Erlazionatzeko moduak aldatu egin dira. Lan egitekoak, kontsumitzekoak, aisialdia. Etorkizunak erronkaz beteriko eszenatoki bat aurkezten digu, denon artean ebatzi beharko dugun erronkaz beterikoa. Gizartea eta teknologia erabat aldatu dira, eta industria ezin daiteke atzean gelditu. Ez ziguten esan erraza izango zenik. Konektagarritasun unibertsala eta digitalizazioak gure bizitzaren esparru guztietara zabaltzen ari diren bitartean, mundu osoko industria laugarren iraultzara, Industria 4.0ra, salto egiteko prestatzen ari da. Etorkizuneko industria digitala azkar ari da garatzen, eta testu inguru horretan, Europar Batasunak Produktif 4.0 proiektua jarri du martxan. Europa guztiko punta-puntako 109 enpresek parte hartzen dute proiektuan. Horietako bat, Mondragon korporazioa da. Produktif 4.0 da proiektu izugarri handi bat. Da proiektu bat, nun ehun parte hartzaile, ehun organizazio baino gehiago parte hartzen duten bertan, eta aurrekontu oso handi batekin baita ere, 1 milioi euro baino aurrekontu handiagoa dauka. Proiektu honek helburu estrategiko bat dauka, eta helburu hori da Europako digitalizazioa, eta Europako industriako digitalizazioa sustatzea. 4.0 estrategiak berrikuntza du lehen gai gisa. Ekoizpen prozesuak ahalik eta gehien optimizatzeko helburuarekin, makinak elkarrekin konektatu eta modu sinkronizatuan lan egitea bultzatu nahi du. Teknologia esaten dugunean makinagaz lotuta, baldin eta gure kontrol numerikoak, hau da makinaren burmuina, hau da azken batean makina gobernatzen duen gakoa. Eta hemen ikusten dugu, adibidez, Google teknologia sartzen ari dela. Guk makinetan ja app kontzeptuak sartzen ari gara. Industria funtsezkoa da Euskal Herriko eta Europako ekonomiarentzat. Gaur egun oraindik makinek eta robotek funtzio estatikoa dute gehien bat. Lan errepikakorrak egiten dituzte, modu isolatuan eta mugimendu mugatuekin. Industria 4.0 kaldiz, malgutasuna eskaini nahi dio sistema horri, makinek lan autonomoa eta adimentsua eginez. Bi kontzeptu bateratu nahi dira, betiko fabrikazio mekanikoa eta puntako teknologia adimenduna. Makinak eta gizakiak elkarlanean arituko dira lanean. Robotak adibidez modu autonomoan mugituko dira eta beste makina batzuekin komunikatuko dira zeregin ezberdinak gauzatzeko. Industria 4.0ren garapenak aeronautika, energia eta ontzigintzaren sektoreetako beharrei erantzungo die besteak beste. Industria digitalari zerbitzu aurreratuak eskaintzeak negozio bide berriak zabalduko ditu. Guretzako, dano baten ikusi garrantzitsua dela, pixka bat konkretatzea, non jokatu nahi dugun guk. Eta guretzako gaude oin eraldaketa prozesu baten, dala makinen fabrikatzaile izatetik, pasatzera soluzio hornitzaile bat. Zer da soluzio hornitzaile dezatea? Bezeroekin dakun harremanan hasieran
azten den prozesua da berarekin batera bezeroak reto bat edo erronka bat dauka, pieza egiteko, berarekin kolaboratu, pieza hori era honenean lortzeko, gero makina hori beraien prozesu industrialean integratuta egotea, eta azkenik garrantzitsuena da makinaren bizitza guzti horretan dano bat beraiekin egotea. Gaur egungo erronka nagusia enpresentzat da merkatu geroz eta lehiakorrago batek eskatzen dituen zerbitzu berritzaileagoak, balio erantsiko zerbitzu gehiago ematea, edo nola egin zerbitzu horiek konektatuagoak, digitalagoak izatea. Ez da hor dago erronka hori eta hori saiatu gara handi batean horri erantzuna ematen. Etorkizuneko ingeniari hauen lana izango da gauzen internetaren aroa garatzea. Horregatik, Mondragon Unibertsitatea Produktif 4.0-ren parte aktiboa da. Unibertsitate bezala eta nahiko implikauta pakete teknologikotan. Zergatik, iruditzen zaigulako garrantzitsua dela, hor garatzen ari dian azken teknologietan geuke parte aktiboki hartzea, zertarako. Alde batetik orain momentuan bertan kolaboratzen edo hemen inguruko industriara hori transferitualizateko, baina aldi berean horko gaitasun teknologi garapen guzti horiek txertatzen ditugu baita ere gure ikasketetan. Horrela, etorkizunean, hemen lanian Euskal Herrian, Euskal Herritik kanpo egongo dian gazte horiek hori ere jaso dezaten. Euskal Herri mailan beti eduki makina herramienta eta industria horrek indarra handia, Europan mailan ere badauka, hori mantendu nahi baldin badeu, hor azken teknologian ondo formatutako eta zertaz hitz egiten erean dakien etorkizuneko langileak sortziek garrantzia handia daukala. Teknologiak garamatzan abiadura honek eskatzen du erantzun azkarrak izatea, eta orduan eraldaketa digitala oso azkar doa eta lehiakorra izan baldin baduzu eta merkatuak eskatzen dizunari erantzun egokia eman, azkarra izan beharren zaude.